Euskaraz hitz egiten duen herria da Euskal Herria. Geografikoki, Espainiako iparraldean eta Frantziako hegoaldean dago kokatuta. Euskal Herria beraz, bi estaturen artean banatuta dagoen lurraldea da. Horrek, maila administratiboan, egoera oso ezberdinetan uzten du hizkuntza. Frantzian ez da hizkuntza ofiziala, Euskal Autonomia Erkidegoan bai, eta Nafarroan gune batzuetan da ofiziala eta beste batzuetan ez. Hizkuntza Indo-Europarren aurreko hizkuntzen artean, Europan bizirik jarraitzen duen bakarra da euskara, baina aldi berean oso hizkuntza gaztea da. Izan ere 30 urtetik beherako hiztunen 80% elebiduna da, beraz, euskeraz badaki. Europako hizkuntza zaharrenetakoa eta gazteenetakoa da aldi berean. Jatorrian onduen misterio bat da oraindik, baina lehenengo liburua, Linguae Basconum Primitiae, 1545 idatzi zuen Bernard Etxeparek. Ondoren, historian zehar, izan dira hainbat pertsona euskarari bultzada berezia eman diotenak. Nafarroako Juana de Albret erreginari esker, itun berria euskaratu zuen Joanes Leizarragak. Agosti Xaok eta Antton Abadiak euskal kulturan sakondu zuten. Ondoren Arturo Campion, Sabino Arana eta beste hainbat euskaltzale etorri ziren. Eta 20. mendean, Koldo Mitxelenaren ahaleginak euskara batzearen bidea hasi eta landu zuen. Euskararen irakaskuntza eta zabalkundean egindako lanari esker, ezagutza asko handitu bada ere, erabilera da hizkuntza politikaren helburu nagusienetariko bat. Transmisioa, erabilera eta hizkuntzaren kalitatea bermatzea dira hizkuntza politikaren lan ardatz nagusiak. Gaur egun erkidegoan 16 urtetik gorako biztanleriaren 22% elebiduna da. Populazio osoa kontuan hartuz, elebidunak 37% dira, hots, 800.000 pertsona gutxi gora bera, eta 230.000 pertsonak erabiltzen dute euskara egunero. 17,4% euskara ulertzen dute, baina ez dira hizketarako gai. Hau da, elebidun pasiboak dira. Hala ere oso importanteak dira euskararen berreskurapenerako, izan ere, euskara ulertzen dutenez ez dute euskarazko komunikazioa oztopatzen. Biztanleriaren 40,6% erdaldun elebakarra da. Euskara hala ere, ez da Euskal Herrian bakarrik erabiltzen. Munduan zehar, euskaletxe askotan ikas daiteke euskara. Eta gaur egun 2.500 heldu eta 1.000 ume inguru dira euskal eremutik kanpo euskara ikasten ari direnak. Euskara munduan programaren bidez kudeatzen da hau guztia. Eusko Jaurlaritzaren baitan, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak bere lan ildoak, euskara indartzeko eta sustatzeko helburuarekin ditu ezarriak. Euskara modernizatu, estandarizatu, erabiltzaile kopuruak gehitu, helduen alfabetizazioan lanean jarraitu, bizitzaren alor guztietara erabilera zabaldu, eta hizkuntzaren inguruko sentsibilizazioa indartzea da lortu nahi dena. Pausuz pausu eta muga guztien gainetik, euskarak indartzen jarrai dezan.